Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Baztan, Nafarroko iparraldean kokatutako haran bat da. 8.000 biztanlerekin, Nafarroko udalerri zabalena da. Bertan, 15 herri eta baita hainbat auzo eta baserri aurkitzen ditugu. Baztanen, dantza mota ezberdinak eta anitzak aurkitzen ditugu, baina hoien artean ezagunenak ziur ere mutil dantzak dira. Dantza tradizionalen gehiengoan gertatzen den bezala, multidantzen kasuan ere ez dugu beren jatorria ongi ezagutzen. Halare, azken urteetan ikerketa ezberdinak garatu dira.
Importantena, niri duriko, diversio gise, eta txuntxunean, igendetako txuntxunean egiten ziren mutilantzak. Mutilantzakin edekitzen zen txuntxuna, gero segitzen zen sokadantza, gero jota fandangoa, porrusalda, biribilketa, eta bar. Orduen, divertitzeko gise igendero dantzatzen zen atxaldez. Abenduan periodo batean etzen itenal, eta gero garizuman ez da, etzen itenal ere. Orduen, divertitzeko modue hoi ez den. Baina gero izaten ziren berze momentu batzuk zeremonialak izaten zirenak, eta hortan, zeremoniain funtse zen agintarien agerraldie, ez? Aginte ariketa bat gise bezala, eman dezagun. Euskal Herrian, bai sokadantzetan, eta baztanen ere, bazen ohitura alkateak edekitzeko dantzak, mutilantzetan gertatzen zen bezala. Mutilantzan edekitzen zuen alkateak, eta justiziko gizonen partaidek parte hartzen zuten, eta eskonduek, batez ere, momentu horietan. Baina berze momentu batzuetan, gazteak egiten zuten, hau da, danbolinausiek eta danbolinausi lagunen aurkezteko ekitaldi egiten zen, hori da, zeremonia, eta gero baita danbolinetxeko andrek eta haien lagunek aurkezteko herrien aitzinean egiten zen sokadantza. Orduen, hori da, zeremonialako helburu bat, ez? Orduen, haunitzetan, erran izan da, bai, garai batean, mutilek soilik dantzatzen zutela mutilantza. Eta hori ez da hala. Momentu bat zuten, herriko bestetan, herri egun importantenetan, zainduen egunan, hor, gazteak izaten ziren mutilek, aurkezten zirenak danbolin nausie bezalak, eta bertze bi danbolin nausie lagune bezala. Hortan zen zeremonia. Hoi da importantea. Eta bertzetan, izaten ziren, bertze okasionetan, izaten ziren alkateak eta kargodunek eta ezkonduek zirenak, eta horiek edekitzen zuten dantza. Gero, igual, agertatzen altzen mutilzar bat ere bai, hor barnean, baina momentu batzuten izaten zen mutilendako eta bertze batzutako gizonendako. Eta 20. mendea ezagutu den bezala, izan dire, urratu dire zeremoniala horiek eta halako mezkla bat egin da, bai, orai sartzen dire mutilek eta aurrek eta gizonezkoak, eta hori, eta hoia zeremonia kutsu edu, baina ez da berez zeremonia zen bezala. Hoi da zerbait deskafeinatu bezala, ez? Orduen, erran behar da, gizonezkon dantza izan dela, ez da bakarrik mutilen dantza izan. Eta gero ja, 21. mendean, ja ikusi izan dugu ja emakumezkoen parte hartzea, ez? Hori bai, divertitzeko gise, nahiz eta igual Santiago egunean eguerdian atera. Baztango mutildantzen egoera, azken urteetan generoari buruz gatazka bat sortu da, eta nola bai moduan hori baita ere alde onak ekarri ditu. Jende gehiago animatu dira ikasteari eta parte hartzeari, eta hori alde on bat da. Eta, esan behar da, ez direla bat ere errezak ikasteko, dena buruz ikasi behar da, eta, hori da alde txar bat, baina, erronka bat bezala hartu behar da hori. Etorkizuna, gatazka honek ekartzen du erronka bat gerora begira, eta honekin jende gehiago animatzen ari da, ez bakarrik Baztanen, Nafarroa osoan, batez ere Iruñerrian. Iruñerrian ja duela urte batzuk ikastaroak egiten ari dira, eta jende eta gehiago
gero eta jende gehiago ikasten ari dira mutil dantzak. Gero, aipatu baita ere, ikasketa eta ikerketak egiten ari direla, baztanen, honi buruz, eta espero dugu laster argitarapen bat izatea. Gure ustez, sakontzen ari direla ikasketa horietan, eta gerora begira akademizatzeko aukerak handiak ditu. Eta, bueno, azken urteetan jauziak modaz daude ez bakarrik Nafarroan, Euskal Herria osoan baizik, eta gure ustez antzekoa dira jauziak eta mutil dantzak, familia berekoa dira, eta uste dugu zenbait urte barrun mutil dantzak Euskal Herria osoa zabalduko direla pilo, uste dugu. Baztango mutil dantzak borobil irekian dantzatzen dira eta egun parte hartzea ere irekia da. Baztango mutil dantzak baztanen dantzatzen dire, zeren mutil dantza ez da izen generikoa, naiz eta baztanen nola ulertzen dugun, badire mutil dantzak, mutil dantza izenekin bertze dantza batzuk, adibidez gu zautzen dugun 8koa, bertze bailaretan mutil dantza dute izena, badire bertze dantza batzuk, ez dutena deus kustekoik, baztango mutil dantzekin, baino mutil dantzak izena dute. Orduan, baztango mutil dantza izenarekin zautzen dugu dantza batzuk, sistema koreografiko baten dantza seinalatu batzuk dire, eta horiek baztanen egiten dire. Baztango herrietan, mende asmentan, 20. menden asmentan edo zein herrietan dantzatzen zen, gaur egun herri haunitzetan jotzen da, ez denetan, baino gehienetan jotzen da. Baino, dantza hauek, sistema koreografiko hau, unek baditu antza, sistema koreografiko bera da, iparralden egiten diren dantzakin, dantza jauzekin, eta biharnon egiten dire sot dantzekin, ez? Erran behar da, sistema koreografiko bera dela, naiz eta itxure desberdina erakutsi, agerien uzten duten dantza hauek, ikusten da, pieza nagusiek obra berak dire. Naiz, badute estilo diferentekin dantzatu dire, evoluzionein poderioz eta komunitate bakotxain eraginez, eta hori ikusten da, sistema koreografiko bera dela, zeren badituzte urrats berdinek, konposaketak berdinek dire, naiz eta aldaketa batzuk iduki, eta pieza berak dire. Doinuek badituzte variante haunitz, baino pieza berak izan dire. Denboran poderioz hautsi izan dire, aldaketak izan dire, baina hori da. Pirineo mendebaldeko sistema koreografikoen barnean kokatzen dugu mutilantzak. Sot eta jauziek, dantza jauziek bezala. Nondik heldu diren dantza hauek? Batzuk diote, ez dakit, heldu diren batzuk diote, adibidez Karo Barojak galditen zuten, ja ez ote ziren dantza hiletaren dantzak. Bertze Aita Donostiak aipatzen zuen, ez ote ziren animalien dantzak. Ikusite mutilantzein izenburuek animalien izenatuztenak, xoriaine, biligarroaine, xoxuaine, mandozarraine, abar, ez ote ziren xorien dantzak edo animalien dantzak edo xorien diseinuin hartutako melodiak edo dantzak, ez dakit, holako zerbait. Gero, bertze, egia da, beti erran izan da, dantza hauk arras zaharrak direla. Bai, zaharrak direla. Bai,
aspaldikoa dire, baina nik uste zarragokoa badirenak, adibidez sokadantzak. Horiek ja 13. mendean menpin ja zirkulatzen zuten inguruetan, gure inguruetan. Nik uste mutilantzak direla dantza jauzien baztango dantzakera, hori diren mutilantzak, nire iduriko, eta nondik heldu garen, nik uste Errenazimiento garaiko 16. mendeko dantzak direla. Baina, karo, gauze guztiek ez dire ezerretatik sortzen, orduen oinarri batzuk badire, eta niretako oinarrie da kokatzeko modu hori borobilean eta zentzu hortan borobil horren erdien dantzarien ezkerreko aldean egotia, sokadantzatik, Euskal Herriko sokadantzatik heldu den modelo bat. Naiz eta dantzariek ez egon zera, eskutik hartute. Hori da, dispositiboa sokadantzatik hartu izan da, niri duriko. Baina, gero sistema pausuen oinarrik eta hoi, Branlotik. Branliak izaten ziren Frantziako zenbait herrialdetako sokadantzak, diferentia zirena dudigabe, eskutik hartue, baino ibiltzeko zentzue bertze aldera egiten zen. Ezkerreko, borobilein erdiko puntua gelditzen zen dantzarien parean, eta aldik izaten zen Branle horietan zeharkako mugimentua, baino bertze aldera. Eta ikusten alda, Biarnon, oso baiaran, eta inguruetan Branle baix, edo Branle airejan, eta egiten dute bere norantza, jarraikitzeko norantza, ikusten da, gelditzen dela borobilen erdiko puntue dantzarien eskuineko aldean, alderantziz. Orduen, batetik eta sokadantzatik eta Branletik, abia puntu hortetik, niri duriko sortu izan dire dantza jauziak. Eta dantza jauziak nola? Dantza jauziak sortu izan dire niri duriko iparraldeko apezak dantzan egiteko, lasai, herritarren batean, eta dantza jauziek, Branletik dantza jauziek bihurtzeko behar duzu kate hautsi, emakumeak baztertu, eta bakarrik gizonezkoa patu dantzan. Hoi, baztango dantzetan ere gertatzen da, kusten bali medugu sokadantza eta zortzikoen harremana gauze bera da. Sokadantza egiten da beti bueltarik gabe, lehenak eta azkeneko dantzarik ezik, horiek buelta ematen dute, baina hausten bali da kate hori emakumeak baztertzen badire, orduen hasten dire gizonezkoak bueltak maten alde batera eta bertzera, eta hori. Gauze bera gertatu izan da niri duriko dantza jauzikin mutilantzakin. Branlotik, sokadantzatik eta Branlotik hartutako ezaugarri batzuk, baztertu emakumeak eta gizonezkoak apezekin batean, meza ondotik dantzatzeko lasai inongo beldurri gabe. Kontuen hartu behar dugu, 16. mendean, religioko gerrak izaten zirela, eta jasi ziren ja neurri zorrotzak, bai apezen kontra, elizatik beretik, elizeko jerarkiatik, ja apezen kontra, xuxen ibiltzeko, estaietan dantzatzekotan iteko garbiki, oneski, eta, bueno, ja baziren presio handi bat. Ez? Gero torri zen reforma protestantia eta kontrarreforma. Baina reformistak eta kontrarreformistak herritar espresioak eta jostatzeko moduak eta erreprimitzeko biek ados heldu ziren. Orduen, nik ez dakit kontrarreformako garaiko dantzak diren edo pixke lasterrago, baina nik eman nuke 16. mendeko erdialdean dantza hauek egokituak izan zirela. Ez dugu antzi behar, 16. mendean dantzatzen zela Branle de Sabot, hau da, eskalapoin sokadantza bat,
Eta gaur egun egiten dugu eskalapoin dantza eta mutil dantzetan ere badire 3 puntukoan bilantzikon bada xalo dantza, azkeneko puske, non xalo maten diren, telarinen ere agertzen da, eta eskalapoin dantzan ere bai, kanketakoak eta xaloak eskuzartak ematen diren. Eta Branle horietan, 16. mendeko hortan, Branle de Sabot, hortan egiten zen. Gero partitura zarrenetan, jauzin partitura zarrenetan, ageri dire Recueil de Bran Osot Bask. Orduan ja, lotzen dute 19. mendea Branleak jauziekin. Eta gero, harri da, bai dantza jauzi, mutil dantzak eta sot, batuzte baterie komun bat, dantza urratsena, batzuk dire buelta erdiek mateko, bertze batzuk dire aitzinet edo gibelat gateko, eta bertze batzuk lekuen berian egiten direnak, ez? Pues leku berian egiten diren pauso horietako bat zina du izena. Eta zinatzia dene badakigu zer den. Zera, hau egitea. Eta zinatzen da zangoikin. Eta paus hori, dantza urrats hori, nolapaitere mutildantzain erritmoin oinarrie hausten dute. Dire, alako petatzu bat patue direnak. Eta niri duriko dire, apezein kuinoak hor dagona. Salbokondukto bat hori, eta emakumea baztertute, eta salbokondukto hori, ja, bedinkatu giseko dantzak dire. Horti, hoi da nire hipotesiz. Baztango mutil dantzak harreman zuzena daukate baita iparraldeko jauziekin. Mutil dantzak argi dago Pirineoko dantzen familiarekin harremana daudela, bai iparraldeko jauziak Biarniko Saultekin, Aragoiko dantzekin baita ere, eta Kataluniako sardanekin inguru batean egiten dira, eta gorputzak erabiltzen da beko aldea, oinak, eta goiko aldea besoak iaia ez dira erabiltzen, eta ez daude koreografia aldetik urrutik datozte, eta argi dago familia berekoa direla. Pirineo guztietako dantzen harremanak oso argi azaltzen digu edo esaten digu Pirineoak batzen gintuela, edo batzen gaitu oraindik ere. Askotan Pirineoak ikusten dugu muga bat bezala, baina justo kontrakoa da. Gune bat elkarrekin bizitzeko eta kultura berdina mantentzeko. Eta hori, ikuspuntu hori mantendu behar dugu eta askotan azpimarratu behar dugu ere. Hogeigarren mendean, baztango mutil dantzak galtzeko arriskuan egon arren, baztango dantzari eta batez ere txistulari batzuei esker pixkanaka berreskuratu dira. Mutil dantzetan izan da galera handia, jakin behar dugu 19. mendean, azkeneko karliste inguda ondotik, animeleko berakada eman zen, bai mutil dantzetan, bai folkloren, eskuaran eta euskal kulturan. Batez ere, animeleko berakada. Berakada hortan galdu ziren hainbat mutil dantza, aipatzen dute 20. mende asmentan, aipatzen dute orai dela
erraten dute, herriko zaharrek, Bailarako zaharrek ezagutu zuten 25 mutilantzatik goiti dena diferentiak. Gaur egun ez dire 12 baizik mantenitzen. Hoi zion Aita Olazaranek 1925 urtean, publikazioan batean. Badakigu, bazirela dantza batzuk galdutako, monindarrak, adibidez zenbat, galdu zena, Ardoaren Añarraunditelarin horiek galdu ziren, behar bada bertzi izen batzuk izan zuten, galdu ziren dantza urrats batzuk, eta 20. mende hasmentan, hasi zen halako mutilantzaren restaurazio bat. Eta hortan, restaurazioen hortan papera nagusi izan zuen Antonio Elizalde. Antonio Elizalde zen Mauricio famatuen aitak. Ibili zen zistularingandik doinuek ikasten, dantzari zarrengandik dantzak ikasten, berreskuratzen, eta gero Joxete Letxea, Arrutzoko txistulere baite, hortan ibili zen. Eta berreskuratu ziren dantza batzuk. Eta berreskuraketa hortan, ez zuten xuxenki dena egin, gaur badugu moduek aztertzeko nola egin ziren berreskuraketa horiek, eta ez dire xuxenak, baina egin zen altzutena egin zen, eta beharrik egin zutena, bertzenaz, gaur egun ez ginen idugiko materiala konparatzeko bertze dantzekin eta hola. Orduen, importantia da, aldatu ziren pixket mutilantzak, sartu ziren dantza urrats berri batzuk estrukturalak ez zirenak, hau da, estrukturalak erten dugu. Estrukturalak dire dantza urratsak buelta erdi emateko edo buelta erdeko, baina beti barneko aldetik eta norantza aldatzeko. Edo aitzinet edo gibelak norantza aldatzeko. Baina badire dantza urrats batzuk lege hoi ez dutena betetzen, antiestrukturalak dire. Hoiek dire dantza urrats berriek eta mutilantzan batez ere galdu ziren hoietan sartue direnak, ez? Orduan izan dire aldaketa batzuk. Egia da, azkeneko egun urte hauetan aldaketa guti izan diren, baina aitzinetik, Gerra Karlistain ondotik, eta 1930 urtea pixke goiti beti horri izan dire aldaketa batzuk, ez? Gero berreskuraketa hortan, importantea izan zen Antonio Elizalde, Joxete Letxea, eta gero gerra ondoti batez ere sartu zen Mauricio, eta bertze xistulari zarrak apaltzen nahi zirelai, Mauricio hasi zen pixke goiti biti bastan guzien txistue jotzen. Erran behar dugu ere, dantza xistulari horiek, Joxete Letxea, Antonio Elizalde eta baita Mauricio Elizalde, eta gero Javier Larralde ere bai, txistulari izan dire, eta dantza erakustunek ere bai izan dire. Jardun ziren, denbora unitzez, jendea gaztei erakusteko. Eta, aldaketa nagusien ikusten dut izan dena, hori da, danbolin nausik eta ziren bere kargoa aurkezten dantzan bitartez, eta hoi, txuntxuna desagertu zen, eta igendeko bestetan bakarrik dantzatzen ziren, herrietan mutildantzak, eta gizonezkoak, mutilek eta ezkonduek denak nahasirik, eta aldike aurrek ere bai, mutikoak. Izan diren aldaketak, eta zeremonial horiek urratu ziren, desagertu ziren, baina kostumbre hori bestetan dantzatzeko segitu izan du gaur egun artio. Gero bertze aldaketa nabarmena izan dena, nesken parte hartzea mutilantzetan. Plazerrengatik, dantzen plazerrengatik, bertako kultura zautzegatik, eta hori, ongi duritzen zait, ez? Batzuk horren kontra jarri dire,
erranez gizonezkoen gauze zela, bai gizonezkoen gauze zela, baina zeremonialak aldik ez ziren herriko mutile bakarrik, ez, kanpoko mutile, herriko mutilek eta ez neskak eta ez gizonak, herriko mutilek, berzetan izaten zen alkateak hastion adierazi duten bezala. Orduen antzi dute, nire jurik antzi dute zeremoniala hoien helburue zela aginte ariketa bada, agintein agerraldi bat, haiztion aipatu duten bezala. Orduan, jendartea aldatu balime da, eta baztango bailarakoak hautatu balime dugu alkate handere bat, zentzue, mutilanzain zentzu hori izanen du, edo aginte agerraldi erakusketa horren zentzu hori alkatea ateratze da, lehena, ez? Orduen, hemen batzen dute horren aitzinetik zakil idukitzea, ez dakit, harrigarri da, bilatu behar dugu gauzen zentzue, eta gero errespuesta bat man. Baina hau da, ez dakit, astakerin errespuesta bat izan dena. Azken urteetan, eztabaida sutsua egonda mutil-dantzak eta genero ikuspegiaren artean. Mutil-dantzak nik adieraziko ditut nolakoak izan diren genero ikuspegi batetik. Mutil-dantzak historikoki eraldaketa bat sufritu dute edo eman da halako aldaketa bat mutil-dantzetan. Hasteko protagonistak aldatu izan direlako, segitzeko orduek aldatu izan direlako eta akitzeko adibidez erraten aldugu nola egunak ere aldatu izan diren. Lehen igandero dantzatuko ziren, orain egun puntualetan. Ordu ere aldatu da eta protagonistak mutilak soilik izatetik gaur egun gizarte guztia dantzatzera. Aldaketa hauek ematerako orduen, aitzineko kapitulo batean agertu den bezala, gatazkak ematen aldire, halako aldaketekin. Eta hori gertatu da mutil-dantzetan. Ez hori mutil-dantzetan, baitugu adibide gehiago, baina ni mutil-dantzetan zentratuko naiz. Gatazka hau sortzeko zergatia bilatzen baldin badugun, badaude teoria ezberdinak. Pertsona ezberdinekin solasten badugu, batzuen aburuz, Irun eta Hondarribiko alardek badute zerikusi. Bertze batzuen ustez, kausa hau bilatua izan da. Eta honek ere ondorio ezberdinak ekarri ditu. Ondorio garrantzitsuenak izango ziren liskarrak eta gatazkak plazan eta plazatik at. Baztanen, 15 herri diren heinean ikusten aldugu nola mutil-dantzak modu ezberdinan eraldatu diren historikoki. Ez naiz 15 herrietan zentratuko, baina aipatzen aldugu adibidez, Almando zen mutil-dantzak bere egunean desagertu zirela, eta Jo ala Jo kulturtaldeak egin duen lanketagatik eta eman dituen klaseengatik ikusi dugu nola Almando zen berriz ere mutil-dantzak berreskuratu diren. Bertze adibideat izaten aldugu Elizondo. Elizondon adibidez ez dire inoiz dantza hauek galdu. Baina bai ikusten aldugu nola herri boteretsua den heinean emakumezkoi gehiago kostatu izan zaien plazetan mutil-dantza dantzatzea. Eta badago kasuren bat edo bertze, non plazan ikusi ahal izan ditugun bi zirkulu ezberdin. Bat, berdinkidea edo, gizonezkoak eta emakumezkoak dantzatu dutela, eta ondoko zirkulo batean bakarrik gizonezkoak. Bertze kasu bat ere izaten dugu Gartzaingoa. Gartzainen historikoki ez da inoiz halako aferarik eman, genero gatazkarik ez da eman, baina azkeneko urteetan ez dira Gartzainen mutil-dantza dantzatu. Hau zetaz, bere egunen hasi zela pixkat istilu afera guzi hau, Gartzaingo herriko bestetan izan zen halako gatazka bat, emakumezko batzuk parte hartu zutelako, eta ordutik erabaki izan da Gartzainen adibidez dantza hauek ez dantzatzea. Gaur egunean hasten bagara behiretzen, baztanen nola dagoen afera, erramarra dugu dantzatzen diren herri guzietan, plaza guzietan, dantza parekideak direla. Eta hau sostengatu nahi da. Hau azalduta, aipatu beharra da, gatazka hau sortu zen momentuen edo, baztan mailan bi talde ezberdin sortu direla. Alde batetik baztango mutil-dantzariak eta bertzetik plazara dantzara taldea. Baztango mutil-dantzariak taldea sortu zen, bereziki beraiek mutil-dantzak ikusten duten moduen errepresentatu nahi dutela. Hau da, tradizionalki dantzatzen zen dantza mantendu ahal izateko. Plazara dantzara berriz sortu zen honen erantzun gise. Hau da,
Baztango gizarte bat enteratu zela, Baztango mutil-dantzariak taldea sortu behar zela, errantzuten, bueno, pues guk ere parte hartu behar dugu, ze guk ere tradizionalki dantzatzen den moduen dantzatzen dugu eta bertako partaide izan nahi dugu. Eta pixketola sortu ziren bi taldeak. Bi talde hauek izan dituzte beraien gatazkak, eta ailegatu zen momentu bet non Baztango udalak erabaki zuen esku hartzea. Eta deitu zituen bi taldeak bilera batera. Eta bertan, Baztango mutil-dantzariak taldeak planteatu zion plazara dantzarari, plazan elkarrekin dantzatzen alko zutela edo beraiek prest daudela dantza parekide batzuk plazan dantzatzeko, baina non eta beraiek ere dantzatzen alko zuten beraien taldea, beraien talde pribatua ere bai plazan. Eta hemen afera etzen moldatu, ze plazara dantzarak ez zuen ikusten modu egokien hau gauzatzea. Azten bagara pixke pentsatzen zergatik nahi den mutil-dantza tradizional horiek mantendu, edo zergatik sortzen den genero gatazka bat afera honetan, sartzen gara tradizioaren aferan, boterearen aferan, generoaren aferan. Pixket nik egin dituen elkarrizketa kontutan hartuz ikusten da nola tradizioak baduen bere pisue Baztanen. Eta egin dituen elkarrizketetan ikusten nuen adibidez emakume batek errantzatala mutil-dantzariak zela joyita bat, joyita kultural bat. Bertze pertsona batzuk errandiate kulturala dela, herrikoia dela eta hori mantendu nahi dutela. Baina afera etortzen da generoarekin. Ze plaza hauetan, historikoki badakigu, plaza gizonezkoen espazio bat izan dela. Eta emakumeek izan duten tokikoa izan dela ikusle tokikoa. Orduen, mutil-dantzak plazan dantzatzen diren momentuen, zirkulo batean paratzen dira eta ikusleak dituzte. Orduen, gizonezko hauek badituteia berain esklusibotasuna. Eta esklusibotasun hori duten heinean, botere harreman bat sortzen da. Orduen, dantza hauek denek dantzatuko balute, esklusibotasun hau galtzen da. Eta hori da galdu nahi ez dena. Gainera, botere hori ez da bakarrik genero afera bat, baizik eta izaten da klase afera bat, edota generazio afera bat. Ze ikusi dugu ere historikoki nola mutil-dantzak danbolin nausiek irekitzen zuten, eta danbolin nausien hauek ez ziren edozein pertsona, baizik eta ziren etxe jakin batzuetako personak, ez zuen edozeinek dantza hauek irekitzen. Orduen, hor sartzen da pixka eta afera, botere harreman batean. Baina, naiz eta edozeinek ireki gaur egun dantzak, afera etortzen da emakumezkoak sartzen direlaik. Emakumezkoak historikoki beti erranduten bezala bigarren plano batean sortzen dira eta beraiek beti etxean mantendu izan dira eta plaza edo espazio publikoak gizonezkoenak izan dire. Afera hau aldatzen joan da, baina ikusi dugu nola plaza batean gizonezko dantzatuten momentuan haur bat sartzen baden ez dela inongo gatazkarik sortzen, edo gizon heldu bat sartzen baden ez dago. Soilik emakumezkoa sartzen den momentuen etortzen dela afera. Hor, badugu kasu bet edo adibide bat, nik bere egunean testigantza honitz bildu nituen, eta ikusi nuen nolako bilakaera izan duen aferak. Eta kasu bet nahiko deigarri izan zen helbeteko bestetan pasatzen kasu bet. Eta hau zen izan zen, helbeteko bestetako egun garrantzitsuenean, non herriek udaleko alkatea eta alkate taldek gonbidatzen dituen, behin meza nagusi pastuta gero mutil-dantza dantzatzen dire plazan. Orduen, hasi ziren mutil-dantza dantzatzen eta sartu zen alkate taldeko pertsona bat, gizonezkoa zena. Etzen japastu, jendeak segitu zuen dantzatzen, baina momentu batean emakumezko bat sartu zen. Eta horri izan zen afera, horri izan zen gatazka non mutil-dantza dantzatzen ari utzi zioten. Orden, hori dugu ere bai erreferente bat non erraten aldugun mutil-dantzak genero afera bat dela. Zebertze gise, gizonezko hori taldekoa etzena, partaide etzena, sartuko zen momentuen berez orden dantzak moztu beharko ziren. Baina ez ziren moztu ziren emakumezko batek parte hartu zuelaik. Hau izan da estrategia bat emakumezkoak parte hartzeko. Bertze estrategia bat izan da txistularien afera, non emakumezko bat sartu den momentuen txistulariak xildu den. Hauek izan dira estrategia ezberdinak
eta arras deigarriak izan direnak. Hortaz aparte, erten alduguna da, pertsona batzuek erabili duten estrategiare bai dela errespetuarena. Ni hoi bereziki ohartu nintzen udaleko zinegotzi ezberdinei elkarrizketa egin nirelaik. Ze denak, bazango mutilantzaria, plazara, antzara, oroar gizarteak erten duena da berdintasunaren alde daudela. Eta denak bermatu nahi dute eta ongi ikusten dute espazio publiko batian emakumezkoak eta gizonezkoak modu parekidean dantzatzea. Baina errespetuaren izenean, erran izan dutena izan da, bai, dantza parekideak plazan dantzatu behar direnak, baina adibidez, talde pribatu hau ez, bazango mutildantzaren talde pribatu hau ere, zergatik ezin duten dantzatu. Orduen, errespetuaren izenean, giza eskubideak ere apurtzen aldira. Bertze kasu bet ez duna deus ikusteko hori dantzarekin, baina erraten alduguna da adibidez, bertze kultura batzuetan egiten diren ekintza batzuk, ala nola ablazioa, errespetuaren izenean, giza eskubideak zapaltzen direla. Eta horren alde ez gaude, baina bai gaude errespetua eta non errespetu hori erabiliko dugun emakumezkoaren diskriminazioa bermatzeko. Horren horri ikusi dut pixket joku hoi, ez? Haunitzek jotzen dutela sentimentuetara, ez? Tradizioa mantentzeko badirela alako sentimendu batzuk, historikoak direla, errespetuaren kontzeptua, eta ere bai ikusten aldugu nola mutildantzak berez gaten bagara tradizio batera mutilek soilik dantzatzen zuten, eta egun ez duten mutilek bakarrik dantzatzen baizik eta aurrek, mutilek, gizonek, zaharrek dantzatzen duten, eta ez den deus pasatu, baina soilik emakumezkoak sartu direlaik orduen sortu dela gatazka. Ondorioa hori da, mutildantzak duen egungo gatazka genero afera bat dela, eta ez bertze edozen afera. Mutildantzen balorazioa gure ustez oso baikorra da, etorkizun oso nat dauka, eta lantzen ari dira, landu dira 20. mendean, eta orain margen desente dauka ikertzeko eta akademizatzeko, lehen esan dudan bezala, eta oso balorazio baikorra egiten dugu. Baztandarrak dantza eskolak, baztango hainbat dantza berreskuratu, ikertu eta hedatu ditu. Hasteko, nolakoa da mutildantzen ikasketa prozesua? Ikasketa prozesu ez da beti berdina izan, baina nik kontatuko batzut gaur den egunean guti goiti nola ikesten den. Mutildantzak ikasteko normalean aurra zerela ikusten duzu plazan, eta orduan guti goiti erritmoa ikesten duzu, barneratzen duzu, eta ikusten duzu dantzakera nolakoa den. Eta gero gaur den egunean badugu dantza eskola, baztandarrak dantza eskola, eta orduan hor hasten gara beti erritmotik, erritmoaren ulerpenetik, gorpuzkeratik, eta gero lehendabiziko ikasten dira mutildantza errexenak, eta gaten gara geroz eta zailagoak ikasten. Mutildantza errexenak dira oinarrizko urratsak dituztenak, eta geroz eta komplikatuago, geroz eta urrats gehiago dituzte. Eta zein dira urrats errexen horiek? Urrats errexenak edo oinarrizko urratsak mutildantzetan dira erdizka, eskuin eta ezker izango liratekenak, bai? Eta gero badaude hoien variazio batzuk edo erdizkaren variazio izanen litzateke ezker batekin edo eskuin batekin eta gero baditugu bertze urrats batzuk baitugu, aitzinat pasa, gibelat pasa, erdie, osua, baditugu urrats desberdinak. Eta zein esan gezunuke direla zailtasun nabarienak? Mutildantzetan zailtasunik handiena nik uste dut dela memorizazioa. Oraindik ere gaur den egunean mutildantzak dantzatzen dugulaik plazan, zeren ez da atzendu behar mutildantzak gaur den egunean ere herrikoiak direla. Dantzatzen direla baztango herrietako plazetan, eta edonor dantzatzen altuela. Eta dantzatzen direlaik ez da urratsik erten musikotan gertatzen den bezala. Orduan behar da ikasi memorizatu, gogoan hartu.
eta hori izanen da zailtasunik handiena. Eta gero, bertze zailtasunik handiena niretako da urratsen arteko lotura hori polite egitea, goxo egitea. Pike urratsak ongi egitea. Pike urratsak ongi egiten baldin baditugu, albidetuko dakulako urrengo dantza urratsa ongi itera. Hoi izango litzateke zaiena edo findu beharreko gauzarik handiena. Bai. Eta dantzataldearen inguruan pixkatitz egiteko, zenbat zarete gaur egun dantzataldean? Guk ez dugu funtzionatzen dantzatalde bezala. Edo dantzatalde malin bagara, gara dantzatalde edeki bat. Gehiago gara dantza eskola bat. Lehen errandatzuten bezala, guk lantzen dugu gehien bat ez, lantzen dugu baztango folkloria. Eta jo ala jo da gure oinarrizko kultur taldea, eta gero horren barnean badaukagu baztandarrak dantza eskola. Orduan, dantza eskolaren funtzioa da bertako dantzak mantentzia eta erakustia. Eta orduan, dantza eskola bezala funtzionatzen dugunez, gure inguruen dagoen jende guzie hartu behar dugu dantzataldeko kide bezala. Egia da, tarteka gaten garela handik arat eta uneta dantzak erakustera, baztango dantzak erakustera. Eta orduen ez da jende guzioi animatzen. Animatzen alda 10 lagun, 15 lagun, inditugu irtera desberdinak eta horren arabera jende bat edo bertze animatzen da. Hoxe. Eta nola ikusten duzu pixkat honen etorkizuna? Etorkizuna ez sobera oparoan ikuste dut, etorkizuna ez dago modan folkloria. Eta gu saiatzen gara hortan, gu saiatzen gara transmititzen badela gure izaera sortzen duen gauzetako bat, baina ez utzi eskainen datzua txiki bertzen. Bada gure izaera sortzen duen gauzetako bat, eta orduan saiatzen gara divertitzeko modu bat da, ez? Elkartzeko modu bat, jendarte egiteko modu bat, gu izateko modu bat da. Eta ez dago sobera modan, gaur den egunean, individualismoa dela eta kapitalismoa dela eta bertze divertitzeko modu batzuk daude modan, ez? Eta orduan, gu saiatuko gara, bizi dugun zera hau transmititzen eta jendeai ematen, baina, ikusko dugu, gero ere kontran baditugu, emakumeak dantzatzea ez dutenak nahi, horiek saiatzen dira boikota egiten eta ez bakarri boikota egiten, egite dituzte ere antolatzen dituzte bertze dantza emanaldi batzuk baztanen, bertze dantza popular batzuk eta ez dituzte mutilantzak sartzen, beraz, hori ere ez dugu aldeko. Baina, argi dugu gure identidadean badela oinarrizko zerbait ere eta hortan segituko dugu borrokan. Eta, gero azkenik, mutildantzen inguruan kontatuko duzu pixka bat edo koreografia edo arroparen inguruan zerbait? Bai, mutilantza dira dantza batzuk ikusi duzen bezala dantzatzen direla borobile dekien, badugu buru eta badugu buztana, eta beti dantzatzen da erlojuan kontrako norantzan. Erlojuaren kontrako norantzan. Ezakit, dira nahiko buelta honiz dituzte, barnat eta gibelat, eta beti badauka olako deje bat, goiti-beiti bat, ez, dantzatzen garen biztertian. Eta gero arropa, guk erakutsi behar dugu, erabiltzen dugun arropa hau da, edo herriko bestetan egun handien normalian erabiltzen dugun arropa hau da, galtza ilunek eta ator xurie eta zapie, baita ere zapela, nahi izan ezkero. Baina, zerbait dekie da, popularra da, herrikoia da, beraz, dantzatu zaitezke nahi duzun bezala. Bakoitzei gustetzen zaion bezala, gaten alda plazara, eta dantza egiten aldu, dagon bezala.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.